¿Qué es la atención de familia y comunitaria? Dauzkagun baliabideak ondo kudeatuz gero, kontsulta gehienei irtenbidea aurkitzen diegu. Somos una especialidad que sabemos manejar una insuficiencia cardíaca, valorar un dolor abdominal y acompañar en el final de la vida. Pazientearen zaintza, gertutasuna eta heriotz duinaren bermatzea ere gure egunerokotasuna da. Nuestra especialidad es que somos especialistas en personas, no somos cachetólogos. No vemos un tobillo, vemos una persona que se ha hecho un esguince y además es la cuidadora principal de su padre con demencia. Mota guztietako sorospekenak egiten ikasten nabil. Azken aldian bihotzekoa, politraumatizatu bat, asma krisi bat eta apendizitisa ikusi ditut. Trabajamos con instituciones públicas, asociaciones y trabajadoras sociales para no perder lo comunitario y lo social. Frogetan oinarritutako praktika eta lehen mailako arreta ikerkuntza unitate bat. Residentzia guztian zehar gidatuko zaituzten tutore pertsonalak izateaz gain, gertutasun handiko irakaskuntza unitate bat izateko aukera izango duzue. Profundizando en lo que te apasiona, puedes ir tan lejos como seas capaz. Puedes terminar en atención primaria rural y urbana. Larrialdiak osasun zentro, ospitale komarkal edo tertziario batean. Cárceles. Pediatria lehen mailako arreta. Hospitalización a domicilio y cuidados paliativos. Zaharren egoitza. Teleurgencias. Garapenerako lankidetza. En resumen, somos Referencia continua. Gertukoak. Resolutivas. Talde lana. Incertidumbre. Erabakiak elkarrekin. Atención primaria. Y comunitaria.